Ekin daude taldeko ordezkaria, Garazi, txistularia Lourdes, Joxan Alberto Agirre abesbatzaren zuzendaria, Josune txistularia ere, Alberto Agirreko kidea Otamendi, musika eskolako bandako zuzendari Mikel Emezabal, udal ordezkaria Jon Zulueta, Katrin abesbatzaren udal musika eskolako abesbatzaren zuzendaria eta Mirari musika eskolako zuzendaria. Agerraldi honen helburua pixkat Santa Cecilia ziklo osoaren berri ematea da. Dakizutenez udalak urteak daramatza zikloa Santa Ceciliaren inguruko zikloa antolatzen, eta pixka bat helburua da musikarien eguna ospatzarekin batera musika eskaintza zabaltzea eta inguruan ditugun musikariak ere ezagutzera ematea. Orduan, gaur bertan hasi da zikloa, musika eskolako musikaleaneko ikasleak izan dira hemen herria alaitzen. Urrengo ekimena izango da Santa Cecilia egunean bertan udal txistularien bandak urteak daramatza ere Santa Cecilia egunean kalea ateratzen eta herriko kaleak alaitzen. Eta ostegun hontan ere alaxe egingo dute, arratsaldeko 6etan goiko plazatik aterako dira. Eta gero ostiralean izango dugu hemen Basteroko auditorioan 9:30 Landarbaso abesbatza. Gaur egun esan dezakegu Euskal Herriko abesbatzetatik garrantzitsuenetarikoa izango dela, ibilbide luzea dauka, kontzertu asko eskaintzen nahi dira, eta guretzako ore bada hemen izatea. Larun batean izango dugu kontzertu bereziagoa, hau izango da San Martin parrokian, ez da oso ohikoa izaten organoa eta txistua elkarrekin entzutea, eta horretarako izango ditugu bi musikari handi Andoaindarra bat, Ana Belen Garzia organoa jotzen, eta bestea Ansorena txistulari, referentziazko txistulari eta musikaria. Eta batez ere, deitu zaituztegu guretzako Andoaindarrentzako oso garrantzitsua izango delako oso berezia igandeko ekitaldia. Santa Cecilia honetan omendu nahi ditugu Alberto Agirre abesbatzako kideak, izango da omenaldi kontzertu bat, eta noski gure Andoaindarron eskerrona emateko. 36 urte da makizkite kantuan, bertatik Andoaindarpia pasatu dira, eta noski herriko kultur jarduera bultzatzen eta sustatzen, abesbatzaren bitartez. Orduan, esan behar genuen animatzeko herritar guztiak etortzera, baina ez da kasualitatea, sarrera ia guztiak agortuak daudela, eta geratzen dian gonbidapen gutxiak ostiralean jarriko ditugula lehiatian. Ez daude asko, baina geratzen dian apurrak jarriko ditugu. Orduan, orain Mikeli emango diotitza, eta beak azalduko du emanaldian undin nora. Arratsaldean. Proiektu hau duela hilabete batzuk hasi izan, sukaldatzen idea hau, udalak omenaldi bat egin nahi zion Alberto Agirre abesbatzari, eta maiatzaldian edo apirilaldian hasi ginen hitz egiten forma nola emango genuen kontzertu honi eta bat. Harremanetan jarri ginen talde desberdinen arduradunekin, zuzendariekin eta bat. Eta, azte honetan ikusiko dugun kontzertua, izango da gutxi gora bera, nola izan da, izango da lan horren futua edo ezekin, ez. Udalak eskatu zidan, koordinazio lanak egiteko, musika eskolatik egin beharko genuela, eta, nire aldetik eskerrak eman behar dizkio, bai Alberto Agirre zuzendaria hemen don Jose Pascualei, Katrinei mendalare bai, eta Josema Zitinei bai, txistularien arduradunari, oso erraza izan dalako eta donar artean giro honian eta lan egin deurako, eta behitzatzen dut kontzertu lehiaterako zaikula igande honetan. Pikin bat deskribatzeatik, segitaragoan, ez programan, lehenik eta behin egiko dugu agurra, Javier Ituartena, parte hartuko dute urkiko kideak ere bai, gurekin batera. Gero txistulariekin txistulariak pieza, Victor Zezarretarena egingo dugu, eta moldaketa Iago Astiazaran egin da.
Jarraian pauso emango diegu abez batzei, batza omnibaz osatuz, bi abez batzak parte hartu dut elkarrekin. Orduan lehenik eta behineko dugu jaialdia Iñaki Urkizorena, da pieza oso ikusgarri bat euskal musika abesti desberdinak uztartzen dituena. Jarraian bidai txiki bat ingo dugu italiara, egingo dugu Jospe Verdiren Ba Pensiero, horako ereserki bat edo bihurtu dana ez, historikoki. Beste ereserki batean gutxi gara bera esan da Txoria Txori, Mikel Aguarena, ere bai Iñaki Urkizok moldatua izan zena. Eta pauso emango digu berriro urtiko kidei euskal musikaren gorespena egiteko eta gero Txanton Piperriren Euskal Herriko ereserkia egiteko. Hori dana, talde guztiak parte hartuta eta sorpresak gertatuko dianak eta bat, hori zuzen ikusi beharrekoa. Eta bukatzeko guk ere, beren izenean eskerrak eman hau prestatzea posible egitena izaten guztiei, eta baita ere aprobetxatu zoriontzeko herriko musikari guztiak, eta animatu jarraitu ezatela musikakin herria laitzen, eta ez Santa Cecilia Unian bakarrik baizik eta urte osoan zehar.